Galdetu dute diozu inoiz zeure buruari, zergatik aldatzen den anbulantzien sirenaren doinua urruntzen edo hurbiltzen denean? Horren atzean dagoen fisikari erreparatuko diogu bideo honetan. Hau da, Doppler efektuari. Biziko garrantzia baitauka unibertso osoan zehar. Hau da, galaxien mugimendutan, zulo beltzetan eta barra. Beraz, azter dezagun zer den eta zertan datza Doppler efektu delakoanek. Doppler efektuak uhin baten maiztasun aldaketak azaltzen ditu. Hauek behatzai eta iturren arteko mugimendu erlatikoaren ondorio dira. Horren ondorioz, uhinak luzatu edo konprimatu daitezke. Hauekin, uhin luzera baita maiztasuna ere aldatu egiten dira. Ikus dezagun honei dagokion adibide bat. Anbulantzia bat, sirena piztuta duena, hurbiltzen eta urruntzen ikusiko dugu ondoko bideoan. Anbulantzia hurbiltzean, doinu altuagoa entzungo dugu. Soinu uhinak gure norabidean uzkurtuko dira eta, ondorioz, igarriko dugun uhin luzera txikitu eta maiztasuna handituko da. Urruntzean, berriz, doinu baxuagoa entzungo dugu. Soinu uhinak zabalduko dira gure norabidean. Neurtuko dugun uhin luzera handituta eta aldi berean maiztasuna txikituko da. Doppler efektuak uhin mekaniko naiz elektromagnetikoei eragiten die. Uhin mekanikoak edatzeko ingurune fisikoa behar duten uhinak dira. Adibidez, soinua. Aldaketa hau matematikoki deskribatzeko soinuari dagokion Doppler efektuaren ekuazioa erabil dezakegu. F' behatzaileak neurtutako maiztasuna da. F jatorrizko igorlearen maiztasuna da. V soinuaren abiadura da. V azpi 0 behatzailearen abiadura da. Eta azkenik V azpi igorlearen abiadura da. Behatzailea iturritik urruntzen baldin bada, orduan V azpi 0 negatiboa izango da. Aldiz, behatzailea iturrira hurbiltzen baldin bada, orduan V azpi 0 positiboa izango da. Iturria behatzailearengana hurbilduzkero, V azpi negatiboa izango da. Aldiz, iturria behatzailetik urrunduzkero, V azpi positiboa izango da. Uhin mekanikoak ez bezala, uhin elektromagnetikoak hutsean era daitezke. Argiarentzat, goi energiako partikulentzat eta beste uhin elektromagnetikoentzat Doppler efektuari dagokion ekuazio erlatibista erabil dezakegu. F' behatzaileak neurtutako maiztasuna da. F iturriaren jatorrizko maiztasuna da. V behatzailearen abiadura da eta azkenik C argiak hutsean duen abiadura da. Gutxi gorabehera 3,8 metro segunduko. Ikus dezagun Doppler efektua beste testuinguru batzuetan. Trafiko radarrek uhinen islapena erabiltzen dute ibilgailuen abiadura neurtzeko. Neurtutako maiztasun aldaketek ibilgailuaren abiadura kalkulatzea ahalbidetzen dute. Itsasontzietan erabiltzen diren radarrek, printzipio bera erabiltzen dute itsas ondoko objektuen kokapena zehazteko. Unibertsoaren edapenaren ondorioz, urruneko galaxiek argiaren gorriranzko desplazamendua erakusten dute. Hau da, galaxia horiek urruntzen ari dira. Odol fluxuaren abiadura neurtzeko erabiltzen dira Doppler ultrasoinuak. Ultrasoinu uhinak odol zeluletan islatzen dira, eta haien maiztasunaren aldaketa aztertuz, odolaren fluxu abiadura kalkula dezakegu. Laburbilduz, Doppler efektua funtsezko fenomeno bat da naturan, eta aplikazio ugari ditu. Trafikoan, medikuntzan, astronomian, fisika modernoan. Beraz, anbulantzia bat ikusten duzun hurrengoan, edo zerua behatzen duzun hurrengoan, gogoratu, Doppler efektua. Bideoa gustatu bazaizu, eman like eta arpidetu, hurrengora arte.